beti da pertsona. Ez da inoiz ordezkari bezala aukeratu dugun norbait. Buru jabetza izan behar da gure ustez praktikatua norbera. Bai? Bestela euskeraz deituko gunzio elkar jabetza. Elkar da euskeraz kolektiboak deitzeko daukagun hitza, baina euskeraz ez dugu buru jabetza. Beraz, gure ustez buru jabetza da nahita ez buruetan egiten dana. Buru jabetza, benetakoa buru jabetza bada, hor daukasuan bezala, ez da delegatzen. Ez da norbaiti emoten gure ordezkari izateko. Izan genitzake bozeramaileak, konforme, baina ez ordezkariak gu ordezkatuko gaitu eznak. Beraz, erabakiak beti euskal buru jabetzan, hau da planteatzen dugun eskema, komunikatzen eta saretzen dira. Baina nahitaez sortuko dira beti. Nahitaez sortuko dira auzoetan, herrietan, herri mugimenduetan, eta hori zelan saretu. Eta zelan elkarrizketan jarri, gero, erabakide anitzak badagoz baten bat hartzeko, ba hori bigarren mailakoa da. Baina argi dago, hasiera beti izango dela, betikora. Bai? Beraz, buru jabetza ez da izango politikoek lapurturiko subiranotasuna, edo partiduen edo instituzioen edo estatuaren eskuetan usten duguna. Beti izango dago, guk egiten duguna. Vale? Eta hori da gaur, hasiera non nahi diogun, sartu! Hemen daukazu lekutxo bat. Beste norbait etorri arte, agortuko dugu jesarlekoa. Nire ustez izegin behar dut. Zimatiturralde naiz. Zimatiturralde naiz? Ondo, baina jesarri, egingo dugu horrela lagun arteko formatua. Bale, bueno, hori da gaur hasi gura dugun gogo eta esan gura dut, bi galdera nagusi, nortzuk dira Euskal Herrian erabakimena besteen eskuetan uzten ez dituzten eragileak, auzotarrak, pertsonak, nortzuk dira mentalitate horrekin ari diran hiritarrak eta herri mugimenduak, bai? Eta bigarrena zeintzuk izango litzateke herri boterea saretzen daben eta hori goiko mailetara heldu arazi dezaketen formula. Euskal Herriko historian heldu gara lurralde saretze batetara, bai, adibide paradigmatikoak dira Bizkaian edo Lapurdin eta bar, baina ez gara heldu inoiz nazio maila batetara. Beraz, nazio mailako egin daikegun nazio mailan zerbait eta zelan hori da gaur hasi nahi dugun hausnarketa. Inor kanpoan utzi barik, esan gura dut. Hau printzipioz nire ustez da eskema bat kanpoan uzten dituenak politiko profesionalak, partiduak eta bat, baina politikaren mundu instituzionalean ere badago jendea honen alde egiten dagoena. Beraz, horiek ere gonbidatuak izan dira, eta hemen daukago adibidez iratzen, gero aurkeztuko dugu, eta horiek ere onartuta dago. Fokapen honekin jolosten duen edonor dago deitua eta eskertua ona hurbiltzen bada. Bale? Baina hori izango litzateke, bi hitzetan esateko. Osea, badago nazio mailan, Euskal Herri mailan, badago benetako burujabetza alternatiba bat, sasatzea, laguntzea eta gero saretzea nazio mailan egituraren bat izateko aintzina izan dugun bezala eskualde mailan, hori da gaurko marketa, bale? Eta beste barik, bueno, gitxi gara bera, etorri basari egoel eukiko dozue programaren ideia bat edo, baina komentatuko zeintzuk dira hemen hor nagusiak, hildo nagusiak. Batetik esan dut badagoela Euskal Herrian izatezko demokrazia zuzen edo behetik gorako eskema bat tradizionala gurea dana, eta hori laburtu daiteke auzolanen, batzarren eta komunalen egituran, eta gero hori dago lagunduta erabakimen hau babesteko dago lagunduta baita ere zuzendari Pirinear deitzen dan batekin, milizia herritarrak izan dira beti defentsa fisikoa, baina ere daukagu defentsa emozionala ama ume egiturarekin egin dana, horri ez dakit ez gara sartuko, eta Euskal Sena taldean ere landu dugu Euskal Senarekiko gauzak eta da. Bai? Eskema hori da printzipioz jarraituko duguna. Orduan, eukiko dugu gaur Ramen jendea, lehenengo eukiko dugu Inigo Larramendi, auzolan batzarre komunal horren funtsa azalduko dagoena, bai? Hau da tradizio bat gure ustez Euskal Herriak betidanik eduki dagoena, eta horren arrastoak edo aztarnak mantentzen dira, bai?
badaukaguz Araban eta Nafarroan horrela batzarreak eta komunalak, batzarreak eta kontzeju irekiak, eta Isuri Atlantikoan ere mantendu dira kofradiak. Printzipioz dirala, enboten dabe horrela elizako zerak diranak, baina izan dira ere auzoaren erabakimen eragile. Bai? Gero badagoz ere, auzo eta udalen berreskurapen prozesuak partiduen partetik edo egituren partetik, eta horretan ere ekorriko dugu hemen. Lehenengo egongo da Inigo Larramendi, hori auzo lan batzarre komunal hori azaltzen, gero batzarre, kontzeju irekoak eta kofradiak, eukiko dugu Iratxe Lasa, Egoitz Garmendia, aiatik interesgarria zen norbait etortze, baina ez detorri. Eta gero, dauz, existitzen dira ere, ekimen burujabeak ez direnak udaletan edo batzarretan, baina direla herri mugimenduetan. Orduan herri mugimenduetan, beti bezala, batzuk dira fokapen hau jarraitzen dabenak, beste batzuk ez, bueno, euki hemen asko dago hitz egiteko, eta orduan ekarri doguz, deitu doguz batzuk, beraien eskarmentuak azaltzeko, ezta? Bueno, gero sartuko gara beraietan. Eta gero izango litzateke, horrekingo dugu gero atzerentxo bat edo, eta gero sartuko gara eztabaidan nagusien. Izango litzateke, bale, ekimen buru jabe eta egitura buru jabe hauek daukaguz Euskal Herrian, zer egin daikegu hauek lehenengo sasatzeko, ezta? Eta gero saretzeko. Eta hori izango litzateke azken eztabaida. Bale? Ez balako zer esateko, hasiko ginateke orduan, Inigo Larramendigaz, eskerrik asko etortzeagaitik, ezer baino lehen. Zuk daukazu printzipioz horrela ez dakitzen bat denbora hartu nahi duzun, beste guztiei, hitz egingo duzuen guztiei eskatu nentzun, hori, hitzaldi laburtxoak, 50 minutu gehien bat albada, hori, bizkatxo bat laguntzeko, gero elkarrizketak eta dinamika. Bale.